emanaldi hau bizitzera etorri zareten guztio. Arratsaldeon baita gurasoei, aitita mamei, osabezekoei eta zuei batez ere. Zuek zarete gaurko egun honetan protagonista nagusiak eta. Txalo bero bat denetzago! Denetik izango dugu, bailazoak, dantzak... Aurrera, jaialdiarekin hasiko gara. Jaialdiari hasiera emateko bigarren mailako ikasleak izango ditugu bere Andere Ñomirarekin egindako lana aurkezten. Biritz borrotz eta marimototzen irri eginez abestia dantzatuz aurkeztuko zaizkigu neska mutil hau. Aurrera eta rantxera dantzatu gaitezen, ezin da beti egon pentsatzen. Gertatzen den guztia, beti da hobeto, bizitza daukagu ospatzeko. Eguzkia ametsak, itxaso ederrak, amamaren hortuko piperrak. Arrazoien bat beti dago, irri eiteko mutrikuntze Mexiko. Irriekin ez dena hobeto, irriaguz asko zobeto, ez da irria sortu behar dugu.
gozoa izango dela uste dugu. Txalo bero bat pentsatu.
abesti ezagun bat altxatzeko gogoarekin urbildu zaizkigu. Abestiaren izena Boys Will Be Boys. Ziur gogotsu eta denok bosteko gogoz datozela. Aurrera eta animo! Txalo beroa!
aldiz prestaketan ibili ondoren zuen aurrean egindakoa aurkezteko urduritasunez. Niki minak abeslariaren onda lan esan ezkin, abestiarekin datu ezkin. Rantxe ikustari bat egitela, ziur horretu egingo dutela. Aurrera!
abestia da Ramon, Imanol eta Anarentzako. Eskerrik asko. Jaialdia bukatutzat emango dugu, baina horren aurretik eskerrik asko denoi egindako lanagatik, bai ikasle, irakasle, teknikari eta abarri. Txalo bero bat hementxat. Datorren urtean berriz ere hemen aurkituko gara momentu edera bizitzeko. Ondo segi jaietan. Orain mesedez denok jesarrita gelditu. Agur! Agur! A ver, lehen eskuntzakoak denok jesarrita geldituko gara, dentziko gara txan.